10 egun pantailari gabe horixe Ipar Euskal Herriko 1500 ikasle inguruk hasi berri duten desafioa gaurkoan erreportai berezia ongi etorri Iparraldaren orenera. Telebista, bideojokoak, tabletak eta mugikorrak itzalita eta gordeta egonen dira 10 egunez Urruñako San Frantses Xabier ikastetxean. Aurrek eta familiek badutela sentsibilitate bat, orai badakite pantailak berdirela mugatu, ez dela denbora gehiagi pasatu behar pantailen aintzinean, badakite aktivitate fisikoa egin behar dutela, badakite loa berdela zaindu. Prestaketa lanak egiten dituzte aitzinetik aurrak motivatu eta laguntzeko. Zaila da pantailak bazterreratuztea eta hori berdugu landu, berdugu aipatu, ikusi elgarrekin zer diren deskonexioaren onurak, bere maitan dituzten gaitasunak azkartzen dituzte eta azkenean erronkaren lehen egunera eta ilegatzen direlarik konfintxarekin heldu dira eta parte hartzea handiak izaten ditugu. Eskolek, guraso batzordeek, elkarteek, mediateka, liburutegi, herriko etxeek eta bar aktibitateak eskainiko dituzte 10 egunez, aisialdia proposatuz ikasleek erronka honetan parte har dezaten. Uste dut oso ongi. Zentaz aktibitateak badugu eta etxean bada telebista eta joaten naiz direktuki nire ogia sortako ez da posible. Ez. Ez bat ere zenta maite ditut kirola eta dena. Nik surfa, errutbia, nahiago dute aktibitateak egitea. 10 egunez pantailak utzi izeneko erronkak 20 urte betetzen ditu aurten. Erronka hori bada 2003-tik, badu 20 urte asmatua izan dela, hori Quebecan asmatua izan zen, eta guk badu 6 urte eramaten dugula. Iparraldeko 1500 ikasle inguru hartzen dute parte aurten, 19 egitura ezberdinetakoak. Erronka egin eta gero galdezketa bat egiten dugu gurasoeri eta hortzen gira aurrak egiten duelarik erronka, familian ere pantailak gutitzen direla. Demora berean burasoek nahi dituzte aurrak lagundu, nahi dute adibide ona erakutsi. Nire ajeba ez du egiten eta nire aita eta ama aita bai eta ama ez ere. Bada, baina ez dut asko erabiltzen. Nik 30 minutu. Ez ikusi pantailak. Bai. Nire aita bat ere zenta beti gauean giratzen du telebista lo egiteko. 50.000 haur eta gazte baino gehiago eman dute izena orotara Frantzian, 100 eskola eta lizeok hartzen dute parte eta urtez urte gehiago dira. Motivazioa txikitzeko egunero 6 puntu lor ditzakete pantailak baztertuz eta eskolako kontagailuan ezartzen dituzte. Eta inguruko kirolari ezagunen sustengua ere badute. Gure eskolaren inguruan ospetsuak direnak eta kirolariak eta artistak direnak, gauzak jadanik lortu dituzenak eta etortzen dira aurren sustengatzerat. Azken datuen arabera aur gehienek klasean baino denbora gehiago ematen dute pantailen aurrean. 2 euren baino gehiago pasatzea aixi pantailean aintzinean egunero gehiagikeria dela eta badakigu bataz beste aurrek 4 oren eta 11 minuta pasatzen dituzela. Beraz, bada zerbait egiteko, bada hezkuntza bat egiteko eta hezkuntza hori egiteko bada sentsibilizazioa, baina bada ere ariketa bat. Eta ariketa honekin eguneroko bat, txapa bat eta gida bat ere jasotzen dute parte hartzaileek. 10 eguneko erronka bereziari ekin diote jada. Makina bat auto pasatzen eta Jazko urte bukaeran, hala ere disko berria plazaratu zuen Willis Drummond taldeak. 7. disko honetan aurkitu daiteken makina bat kantuaren bideoklipa argitaratu berri duten musikariek. Ikusentzuleok Willis Drummonden kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! makina bat itxasotzi